Zuzen! Izen ez, zuzen, zuzen. Baita nik ere. Ni ere okertuko nuen martxo honen. Bai, egunien honetako pare bat ere zuzuen. Da, Zuk zer uste duzu? Zapata konpontzea eta bakoretzea dela. Errezagoa. Errezagoa? Zuk ustetakoan, ni bukatuko dituzuen baino gehiago. Altuagoa zen. Nora zaz orain inahiz? Besta nahi zeba, esan dakiz horretako bizak izrela. Ama, hau plantetzen duen gorazko beharko gine. Egin dut honi baina zuzan zazoi hobean izu. Hori zehartu plantzata hagi. Jesus Maria eta Jose nik plantzatu dituran arropa pila. Baita nik ere. Ik plantzatu bai ipurdiazpiko kojina. Piña! Kojina ez, kojina. Piña! Zer kondu, diratila esanaz, Joseto neska batekin ikusi dudala. San Donato, dagoeneko neska batekin. Joseto, ira naia, eta non ikusi iki, herriko plazan ditudaleko lagunarekin. San Donato, herriko plazan gainera. Zer zurrumurru ote daude herrian. Tira, mona, horrein eta leheneko konflikta. Propina eta... Zer propina eta zer gara? Boka ere emez. Lotxak ez du galduko bentsatu mehau. Jo, horrengoan ez dizut ezer kontatuko, Lotxagabea? Gabea! Lotxagabea. La bea! Ero kezkatuta datorkizu orangoan. Ikustitako gai guztion zore, eta zer ikusi duzu nagoazina. Gure garaiak ezen horako kontu. Gaur egun berriz. Gaur zer? Txakurra bat ikusi alduzu zapata jantzita? Gure zemeak, eruki zapata faltarik izan. Horretarako nago. Zapatak bat dituen bat, baina ezkoz periguruak ere. San Donato, herri guztia guri begira. Zer? Begira! Begira ez, begira. Zukatira! Bai, hementxe dituzu. Mila esker, jaiko zurrenduko dizkiz. Jaikoak ordaindu, jaikoak konpondu aldizko hori zapatak. Dena gaizki. Mestere bizitzan, baina kontarik, etxean hartzen ditu kontuak ugari. Zer duzu kontzizi, minaztua duzu? Zukar txakurrak ez dizu maluko? Ez, txakurrak asko maiten hau. Gaur izan ere hauiko zerbait eman dio. Banengoen, jakiteko gogoz dago. Zer gertatu zaizu? Esan nuke berala asmatuko. Ibilirantzan 12 urte dituzula. Zabe isilik, alperantzia raioa. Berro osan zurea da eta. Gogoratuko zarete. Zapata jare bat. Ustez konponduta. Bai. Orain ikusi denok. Ondo ongietako konpontzea? Nolako intzesara, zorrotza gainera. Zer? Niñera? Niñera ez, gainera. Gainera. Mira, hori kolpe honek oraituko duziena, bai zapata bai gainera. Ai, kitxo emakumea, ez da horren besterako izan. Beste zapatari balego herrian. Kontuzionek beti duten bai, jakin nolako da eta izte otzuzu berriz. Epa! Gustora gure dira. Bai, egun guztiak egin gordinak epatu. Gustora plaza inguruan bateatuz? Beno, izan da mingarra zera imaten. Otetik kanpora
Egungo duzu lanka? Eta, ikusko alkartu eta manua. Orain oartzea, dan eta paseatu. Ez, gozetu. Paseatu ez, paseatu. Bederatzitarako etorri. Bederatzitarako zer egin bardu bederatzitarako etorrita. Oia peratu. Zaude xerik, zazu alaba. Laza, etorreko nahi. Ene, bi gaztetan berandu etxeratu gani, akabo hilabete osoko festa. Zer? Besta? Besta. Besta. Cuénteme a la boquilla no que tuco, el peluquita necesita galduko. Bueno, falta zen. Gaztetan ogi pizka nahi kaldutu ba? Estimatua dago, baina hartuz bat ere goziki. Ez esan eta gero gazta dira jango du. Serie, hemen zehando pizka baten bilan doa. Bueno, akabo botilla aldo. Olako etxeak ez dira. Olako apaisak ere. Olako ¿Ikusten duzun Candido? Candido. Neko bandido bai. Bizitatxo bat egitza pentsatu prozesio parazirak erakusi. Ia. Egira zerrotak ezagutzen. Hemen egin edaten ari ziren. Nik zuere zinen dut izango. Kandidon, zegoienetako antzoni etorri da autokia dedikatzeko asmoa. Eskerrak, gazta gabe gelditzen ari ginen eta. Zaude isilik gizona. Eta ordainetarako segir bai ekarri ote du. Bai, ez uste hori, baina takua zerama. Beno dagoazen, arkasiak egin dutzuko ditute hona. Agur, bueltatzen zaren erako merienda prestar. Ez duzu baitadakean utziko. Nola inteke? Zer duzu? Zer dudan, nork eraman duen ditxoko errezkota asa? Azkenen ez duzta eta ez da. Hemen esaten dut, dante gaiaren sartzen den. Begira, ama, €1 biletea aurkitu du. Idea! Nire biletea! Nato, diru kontuak edertzia hitzen dituzun zuk. Goizean galdu zaizkit. Zaude isilik, Aiton. 10 egun hauetan ezaka etxetik irten eta. Diruak sendatu du, Aiton. Hau diruzalea, nola gardutu zaizkian orain belarriak. Diruaren usaina zerratu daitona, ondo bereizten baitu bere alde ona. Tira, hori nik zure egiteko propina izango da. Zure propina esan banengo. Diruaren zentargatik ez duzu txokolatuzko tartabatekan den. Horixe egin behar zenuke. Beno, ondo da. Gero nun besterik egiten dudala esango didazu. Nolako mugitxintoa. Zer? Itxoa!